Kerman komunikatzen. Kaixo. Kaixo? Aizu, eskapan erakusleio ederra daukazu, Mila esker. Bai. Bueno, aizu, ikusi dut badaukazuela aintzinako telefonoak. Bueno, bat baino gehiago euskagu, hartu nahi duzuna, begiratu. Hau, a ber, honek adibidez, zarata handia sartzen du? Bueno, antzinako telefonoak badakizu nolakoa diren. Orduan ez, zarata handia ateratzen badu, sekulako ezustekoa eramango du amonak. Euskaraz ez dugu esango telefonoak zarata handia sartzen duela. Zarata ez da sartzen. Horren ordez, telefonoak zarata handia egiten duela esango dugu. Era berean, ezustekoak hartu egiten ditugu euskaraz. Ezusteko bikaina hartu dut esango dugu, eta ez ezusteko bikaina eraman dut. Aizu, bide batez, telebista bat ere erosiko diot amonari, oraingo telebista modernoekin ez da bat ere ondo moldatzen. Bai, ez zaitarritzen. Gainera, lehengo telebista zarrek urte pilo bat irauten zuten bitartean, oraingo plasma horiek berehala izarratzen dira. Bai, ala da, bezona. Bai, bueno, eta gainera, LTD-ak ez du gauza honik. LTD zer da hori? Bai, LTD, lurrezko telebista digitala. Gainera, lehen telebista ederki ikusten zen bitartean, orain pixel pila agertzen dira. Bai, ez dakit hori onerako izango den. Nik uste dut ez, Gainera, lehen programa ederrak zeuden bitartean, orain kate pilo bat, eta guztietan ezer fundamentuzkorik ez. Honek gutxienez UHF izango du, ez? Gizona, aparatu zaharra da, baina sistema eta kateak berdina dira. Lastima. Aurkaritza adierazteko ez dugu bitartean erabiliko. Aurkakotasuna adierazteko esate baterako, honelako esaldiak botako ditugu. Lehen telebistan programa onak ematen zituzten, orain berriz ez da ezer egoten. Edota, telebista zaharrek urte mordoa irauten zuten, orain berriz berehala hondatzen dira. Bueno, orduan telebistarenak ez du konponbiderik, Hori bai, telefonoa berriz, zara da benetan, Bueno, gainera, soinua erregulatzeko aukera dauka, eta horrela ez du zarata handirik egingo, eta nire amonak ez du ezustekorik hartuko. Bai, hori da. Lastima, 60ko hamarkadako tarifa ez izatea, Bueno, nire amonak asko hitz egiten du telefonoz. Ni berriz ez naiz oso telefonozalea ez. Barkatu. Eta telebista ere ez dut gustoko, Bai, zein da? Mikel Pablo, bai, haze ezustekoa hartu dudan. Bai, plasma erostera jugo gara orduan? Bai. Ez. Handiagoa behar dugu, bai, partidak ikusteko eta filmeak ikusteko, bueno, eta goenkade ikusteko. Ez. Nik handien erosiko dut. Aizu! Kermanek telefono bat erosi nahi zuen, baina azkenean ez du eraman, zarata handia egiten zuelako. Gogoratu euskaraz, zarata ez dela sartzen, zarata egiten duela esango dugu. Eta ezustekoak ez dira eramaten, ezustekoak hartu egiten dira, adibidez. Hazen olako ezustekoa hartu dudan. Bestalde, aurkaritza adierazteko ikusi dugu bitartean ez dugula erabiliko, eta honelako esaldiak botako ditugula. Lehen programa onak ematen zituzten telebistan, orain berriz ez dute ezer ematen. Bueno, hori da, Kermanek esan duena, zuek badaukazue programa onak ikusteko aukera. Adibidez, Kerman, mintza lagun bila. Eta euskaraz ondo egiteko badakizue, honekin edo arekin, baina ekin.